Bai, guain bote txarra intziok. Eta ematek urdina pixkazi gala, Berea ematen. Bai, ez natzen baite. Horraingoan ere galanta eman dio. Bai, 8 eta 15. Aitaren egin orduko konturatzerako 13 eta 3 ziren atzetik. Baina pixkanaka badirudi final aurrekoa bere onera etorri dela. Gaur egunez baitago bi bikote hauen artean hainbesteko alderik. Haubeka atzera Galane gainean, arrura berriz ere bizkaitarrak. Oro fondo utzitzen zio. Bai. Hanketan ere indarra handia duen seinale da hori. Bai. Eskerrez Galan. Ibar Garai, arrura ondo, oso ondo. Galane geutxi. Ibar Garai, astindu. Eta horreztekit Galanek barruan jarri nahi zuen pilota edo. Era bat, joan zaio. Txapapera. Eta Ibar Garai, Mikel, ire tokian jokatzen ari den atzelaria ondari duk lanean. Bai. Bain Zabaletik bi pelota oso txar sartu isik eta hor txokotikan oso ondo. Oso onda ide. Bai, txapleketare oso ondo bukauzikan da gaur oso onda idek. Galanek balekoa. Bizkar errebesez. Bi aurrelarian moldatzen dira ondo errebesez. Zenbat tanto bukatzen den hor. Zenbat tanto bukatzen den zazpi kuadro pare horretan. Bai, nik uste diat hor Luise pelota nolala hortik atein berdikela. Horra horrian jokatzen azte bat Estebanekin galtzeko azizkak. Nik uste diat obai gainetik, obai... Bai, eta gainera, markatu Mikel, partidua zaildu behar diote urdinek, partidua zaildu behar diote Ibar Garairi. Bai, du diga, aurreko kuadroeran partida irabaztea zaila izateaz gain, taktika okerra izan daiteke. Ibar Garaik noizean behin jotzen badu pilotakada bat, eta pilotakada hori gaiztoegia ez bada, honek ere min ikaragarria egingo duelako. Oso ondo. Egira orain ere ze pilota eraman duen. Hau ez tegarra ba. Gozo du jodu hau ere, baina goiko koltsoira joan zaio. Bai, baina hoik izan dekena, Xabier ez dutu bertziotek. Hala, ematen du, ez dakit. Oain oso ondo erantzuten nahi dek, baina Esteban egin lola kendu bertziotek, o azpitik, o goitik, o... Bai, baina gero Mikel, Ibar Garai etengabe ari baldin bada pelotan eta pilota gaiztoak eraman nahiean behintzat. Min egitea errazagoa da. Protagonista, gaurko partiduan bere aurrelaria baldin bada, Esteban Gaueka baldin bada, eta naparrak pilota garbiak jotzen badu, orduan bai oso zaila izango dela Bizkar bigarrena eta Galan 45 iristea. Bai, da guain ikusi diu, Galanek eskura emantziok Estebanei da ez di barkatu. Bai, sake bueltan bi aurrela jauei, ez bazio kentzen, mina asko ingo die. Luzegi. Okerra hundiz gainera. Ara, horrengoan ez du esmatu Xabierrek 10 eta 18. Sakea Luzeegi.
Eta ez da bera txikien ari ginen, Xabierren abizena nola ote den, gu beti Ibargara izan diogu, egia esan, gure datuetan horrela dago. Aladek, Eta ala da. Baina bere kamisetan Ibergarai jartzen du, beraz, espentsa, aurretik aztertu dugu eta Ibargarai delakoan gaude, eta beraz, ez dago horretan behintzat okerrik. Gora Galanek. Eta hau ere galtzeko errazagoa zen eramateko baino. Bai, Esteban hor aire zarra batzen dixikin horiek mina asko edekiten. Xabier Ibargarai. Errazukoa esan bezala, urriaren 19an jaiotakoa, 1985an, debuta hemen Bilbon egin zuen, 2008ko martxoaren 20an, 23 urte ditu, eta datu bezala esango dizuet, iaz 86, bueno, debutatu zuenetik 86 partido jokatu dituela, 44 irabazi eta 52 galdu. Hori eta gaur itxuraz irabaztekoetan beste bat gehitzeko aukera handiak ditu, bai bera eta bai Gaubeka partidu erdikaldera arte behintzat asko hobeto ari direlako aurkariak baino. Markagailuan 21 eta 10 eta markagailuak erakusten duena gaurko honetan gehienetan bezala kantxan ikusten ari garenaren seinale da. Bai, errezoa ditu jolasten, atantuak errez uten dixi eta bestiai koza itezako. Eta pilota hau desente ibiltzen da, Mikel. Bai, da Manu balan pelota, baina gaina oso erreza galtzen nahi dek, Baina pelota horrek ez zinez erre eta... Bai, harritzeko badek. Bai, pilotari baldin bada ez usteko gutxi ematen duena, hori Manu bera baita. 23 eta 10. Aida, partidu hasiera utzita ziok, Momentu honetan, Gaubeka eta Ibargarai erabat nagusi dira. Ibargarai. Eta luze, baina ez... Ona. Luzeegi, beraz, barruan, 24 eta 10. Gero gainera, naiz eta oso zaken luze izan, bote oso arrua egin dut. Bai. Eta epaileak begiratu egiten dio orain pilotari. Nik uste horregaitik, ez da? Ez duelako pilotak bote santua egin, Bai. eta egian pentsatu du pilota... Hautzita zitxola. Bai. Baina lurrian, nengo guano, koskan bat edo, Bai. beti... Ibargarai. Edarra pilotaka hori ere. Gehiegi arrotu gabe, baina pilota asko ibiltzen da. Honek astintzen duenen. Begira orain txera egin du Normabikoa, ederra, hori bai. Hori propio botatakoa. Bai, hori bai. Azken unean utzi dio tokia pilota jotzeko Gaubekak, eta hori propio botatakoa izan da. Eta kalitate handia behar da. Kilo bateko palarekin eta 120 gramoko pilotarekin hori egiteko. Hori gomazintarekin da bai. Bai, Hankageldian. Baina pilota honekin hori egiteko indarra handia behar da. Gaubekak atzera.
Galanek eraman nola edo ala. Barruan. Galanek hori ere eraman. Eta Ormabikoa egin nahi izan du. Eta Ormabikoa egin du. Eta larri, gutxigatik aldintzako, Bai. Hor behartuta ikusi duenean bere burua. Ormabikoa egitea. Erabaki du Armintzakoak. Eta ez pentsa. Ez du botea. Arrastotik urruti egin. Eta orain, barruan diote epailek. Neiko zalantza badu. Bai, nik bai. Ea errepikapena ikusterik badugun. Boteak nun egin duen pilotak. Hori ere barruan da, Ibar Garai. Ai. Sare horrek. Ze beldur. Errespetua jartzen dik horrek. Errespetua bai. Amairu eta 25. Luzegi. Luzegi. Galanek. Ea bigarren hori. Bigarna oea. Bigarna tanto. Horre, beti gora. Errez jotzen dik eta. Beno, indar asko izateak bere okerrak ere baditu. Hobeto, dekora, Bai. Bera jotzen baino. Ailegatu ezinik aritzea baino, askoz hobea. Galan. Zer egin behar du Gaubekak, egin daiteken hoberena. Bai. Horrek ez du batere arriskurik, eta tantoa ia seguru dezu. Antzeko tokitik jo zuen. Juan Martínez de Irujok zoritxarrez Barriolak mina hartu zuen jokaldi hartan. Aurrean. Oire suerte txarra, Txapeleta bizperan ila eta... Bueno, hiri ere antzeko zerbait gerratu zaik, ezta? Bai, horregatik esaten dira ba. Txapelketa barruan egon, final aurreko jokatu behar eta lesioa, baina okerrik ez dela bintzat, usten diat, Mikel ire lesioa arena baino desente hobea dela. Bai. Arena bazekiagu, ari 6 bat hilabete. Joango zaizkiok, berriz ere baldintza honetan kantxatan ikusteko, ea gutxiago diren. Eta Abel berriz ere Laizter ikusten dugun, bere ohiko maila bikaina ematen hemen eta hango pilotalekuetan. Ibar Garai. Eta eskerrez nola mugitzen duen pilota. Hor berriz ere behartuta baina ala ere handia eman dio. Eta Zizkar eta Galan partidotik kanpora daude. Bai. Era bat ezinean ari dira. Beti lantxarrak dituzte, beti pilota gaiztoak eraman behar. Partidotik kanpo ikusten dixioan igainea. Guantxo bertan ez aukera asko ikusten hemen bueltik egoteko edo... Ez du itxurarik ematen ez. Ukilduta daude. Ibar Garai. Esteban, iritsi da, pilota zabaldu, eta hau ez da Galanek galdutakoa. Pilota nun jo duen Esteban Gaubekak ikusita, eta esker hormatik nola atera den aztertu ezkero, jakina zen hori gaiztoa zela. Bai.
29 eta 14. Ibargarai. Eira ze pilotaka da. Hori gerorako gorde behar du. Gerorako ikuturik egorretan. Bai. Horren almazenean. Asko kabitzen da. Zabaldu Galanek, Ibargarai. Honek ere zabaldu. Eta zarera alperri da. Gauzak okertzen direnean. Okerretik segitzen dute. Saiatzen dituken guztia hartetzen naidek eta erraz dituk, erraz. Ez dut ustenik, beraiek ere horrelako partidarik espero zutenik. Ez. Baina ligaskan aurrengo partidu irazi genia, baina bigarren galin ziren, da bi partiduak oso parekatzu bat dituan. Ondo Galan orain. Gaubekak barrura. Bizkarrek ere bai, bizkarrek ere barrura. Ondo. Bizkarre zabaldu. Eskatu. Eta gora. Bai, horrankak ez ditu jarri behar bezala. Bai. Pilota bizkor etorri zaiolako, besteak beste. Amabost eta 30. Bikote batek eren bakarra egin du, besteak 2 eta 3 behar. Alde handia da. Manu Galan. Gaubekak barrura, ez da pilota ederra. Ez da pilota ederra hartzeko txarra zen eta botea egin eta gainetik pasatzeko ere Gero suertiare moduko ematen zuen. alde ditu egiten pelota haure, hor paetian pein da jarrizako, eta alax izaten deke, behin hola zita, dana alde. Bizkar, ezkerrez, arrura Gaubekak. Iruditzen zait Gaubeka guztuari dela pelotan gaur. Bai, gozatzen. Lan. Egira ze pilotaka da orain ere. Ze pilotaka da. Polita. Hau are eta hundiagoa. Gainera baztertu. Eraman ordea. Eta Ormabikoa nahi zuen. Bai. Ormabikoa nahi zuen. Oso era behartuan, baina Ormabikoa egiten Gozatzen saiatu da. eta bai. Markagailuak aukera hori emate ziok eta... Galan ondo. Errebote lanean Bai. oso ondo. Baina Lantxarra beti ditu esaten hori. duguna. Bai. Errebotea eraman behar izaten duenean pilotari batek, da beste norbaitek han jarri diolako. Eta normalean askotan jartzen duenak errebote inguruan partidua ateratzen du. Bizkar. Atzera gozo, arrotuz. Eta Ibargaraik horri ere eman nahi izan dio. Bai, da sartzeko pelota guen. Amazazpi eta 31. Egitekotan, zerbait oraintxe egin behar dute urdinik. Bai. Oraintxe pixkat hurbiltzen badira, bolada atxo bat izaten badute, agian oraindik Bai, da pixka Partida izango du. behintza moral altzatzeko eta... atzera oso ondo orain Bizkar, errebotea... Mucho. Ze pilota eraman duen, pasatako pilota. Ibargarai, hori ere Ondo. gainean da. Hori ez. Barro- Ez dago eramaterik. Barrorak aintziok behin paeta jota, efekto txikin bat hartu eta ez de paetatik ondo atea. Baina erreboti oso ona eramandikena, Oantxin, berdie. Bai, 18 eta 31. Dozena erdin bat, Bai, bai. pixka Bade bat bolada txikixeagoak edo... bostea oseira urbildu behintza pixkat eta behaieke pixkat, behaien gan sinisteko pixkat.
25 eta 10 izan dira. Eta alderik handiena 31 eta 15. Eta hau ez da bideo ona Ez. partiduari, final aurrekoari emozioa emateko. Sakez falta. Galanek egin duen bakarra, Ibar Garaik oraindik alerik ez. Hori da, pilotari. Bai. Eta kinekin gaindik, Gaubeka gatzera, oso ondo Gaubeka ere, oso ondo Gaubeka. Bila gai ditu gegurri. Bai. Gupidari gabe, errukiri gabe ari dira. Aurkariak mendean hartzen. Urdinak ukilduta. Gorriak erariko berenean arrotuta. Egiten ari diren jokoak hala agintzen duelako. Hemeretzi eta 33. 101 pilotaka da orain arte. Manu Galan. Eta hau ere botatzen saiatu da Gaubeka. Etzekia ba. Ez? Ea. Errepikapenak zerbait argitzen digun. Niri iruditu zait aurrean utzi nahi zuela pilota. Hor, Galanen sakea. Bai. Jastia ose bai. Jetxi nahi ote zuen edo ematen zuen, bai. Bai, hor. Honek gainera baldu kalitatea, holako gauzak egiteko. Beste bat balitzere, baina Armitzakoa gauza bereziak egiten ere partiduak aurrera ateratzen bezala artista hutsa da. Luzegi, Berriz. ondo Galan, Bigarrena da, ja. eta ia segidan. Ederra egin du Galanek. Gaur nik badira urteak Galan ezagutzen dudala, aurretik ere aficionatu mailan ezagutzeko aukera izan nuelako, eta nik uste dut ikusi diodan partidurik kaskarrana Bai. gaur ikusten ari naizela. Aficionatu mailan maila ikaragarria eman zuen mutil honek. Hortze dituzue bere datuak gaurkoan, Sakez. Lau bat ditu, mostutako tantu bat, Sakez 2 falta, galdutakoak 3, behartuta galdutakoak beste 2. Beraz, egin 5 eta galdu 7. Bai, hola ikusita ez zik ematen. Ez duan beste ematen, baina Baina jokoan bai, ez da jokoan bere bai. bere maila ematen. Jokuan bere joku maila normaletik oso azpitik aidek. Seguimos, Xavi. Hogeita 14 eta 20. Oraindik ez da partidua 3 ordu laurdenera iritsi. Eta dagoeneko erdi erabakita dagoela, esan dezakegu, beste erdia falta. Urdinek pentsa dezakete, gorriek egin duten bezala guk ere egin dezakegu, baina orain arte behintzat kantxan alde handia dago. Ez da zalantza izpirik horretan behintzat. Ibar Garai, Erratzuko atzelaria. Ez da, herri horretatik atera den pilotari bakarra. Lehen ere izan dira pilotarik
handiak. Barruan. Pilota berri alda, hau? Bai, lehenakua hausindek, bai, jueza behartu zio galdatzea. Hausin, goguan, kosturan bat irikio. Bai, pilota berriak izaten du, takartasun hori. Eta hau ez, hau lehen urdinek ateratakoa da. Baina hau ere antzera dago. Bueno, 22 eta 24. Manu berriz ere partiduari erritmoa jarri nahian, tantoa bukatu bezain pronto egiten du korrikalditxoa beste zake bat ateratzeko. Dena beharko du gaur, 45 ez iristeko bakarrik, hurbiltzeko ere. Formabikoa, erra hau ere, erraz egindakoa. Oso erraz egindakoa. Hankageldian, toki apropos hartu eta begira. Hortxe, esku muturrarekin. Eta Tizkar begira. 25 eta 22. Lehen aipatu dizuet. Ay, la hostia, sabía que me iba a pasar, Hor, entzuten ari ginen, mikrofono bat dugulako horratzek aldean. Pala hausikela uste diat, Estebanek. Bai, banekien zer gertatu behar zitzaidan, aipatu du. Erdipurdi biko ziano. 315 pilotak da nola banatu dituzten orain arte, hortxe duzue, eta lehen aipatu dudanez, ez nadila erdian gelditu. Lehen Galani buruz aritu gara eta bere afizionatu mailako kontuak aipatu ditugu. Zango dizuet, Euskadiko txapeldun izan zela, Binaka 2008an. Bilbo iria irabazi zuen 2003an. 2005an Binaka Euskadiko txapeldun orde izan zen. Eta 8 erdian 2005an hirugarren sailkatua izan zen. 2002an egin zuen azaroaren batean hain zuzen ere debuta. Xixongo atzelariak afizionatu mailan irabazi beharreko dena irabazi eta gero. Eta esan dizuegu, iaz txapeldun izan zela, Gaubekarekin batera Justo eta Beldarraini irabazi eta gero. Gero tartutxo bat hartzen badugu, aipatuko dizkizuet. 1980etik aurrera izan diren txapeldunak, zerrenda horretan pilotari ikaragarriak azaltzen baitira. Begira, urte horretan Iturtzaetak eta Izagirrek irabazi zuten. Gero Iriontok eta Torrek. Iturtzaetak berriz irabazi zuen Zulaikarekin. 82an, hiruan Goitia eta Otero. Inzausti eta Garrido. Gero Tizkar, Pentsa Tizkar eta Juan Pablo duela 14 urte. Urkia eta Torre. 88an, Sánchez eta Garrido. Gero Daniel eta Juan Pablo, Urkia eta Rekalde. Inzausti eta Garma 2002 urtean. Garma orduan ere finalean zen. 2003an Casado eta Rekalde. 2004an Urkia eta Luján. Gero Justo eta Larrinaga, Justo eta Torre, Justo eta Imanol. Eta iaz esan bezala, Gaubeka eta Galan ederra zerrenda haze pilotari puskak azaltzen direnok. Hori ere, zarera doa. Eraman dik. Eraman! Bizkarre berriz ere bai, ederra tantoa. Lehen da biziko eramatea. Ia ezinezkoa zen, niri behintzat, hala iruditu zait. Eta bigarrengoan berriz,
Hau ez duk eramango. Esan dio Esteban Gaubekak. Mira, hor ze pilota eraman du. Oso zaila, Oso zaila. Luze indara mandik. Eta bigarrengoan. Berriz. Iritsi ezin. Doktorea tantoa. Orain arteko politena eta politak izan dira. Orain arte. Baina da. Bizkarrek zeruetara eta zeruetara baino gehiago kontrakantxara. 38 eta 22 egurrean dabiltza Bai. Gaubeka eta Ibar Garai. Aldea hundiak izan dituzte azeratik. Eta horrelako okerra asko egin beharko dituzte partiduak emozioa izan dezan. Geniotu da. Naparra. Hor, botek eskerra egin dio pilotak. Bai. Nola edo ala... Barroko alde juntzako. Galan. Fiskar, eskuinez agarra du ba. Ez du gurutzatu. Horrelari biak orain, elkarri pilota kendu ezinik. Ondo horre Galan. Baina gaur ez dago. Gaubeka eta Ibar Garairi irabazterik. Ez du ematen. Gaina eramaten dixi, baina hor latzen dixio Estebanei eskura da bestea gozatzen nahi dek. Kantu politi asko ikusten ari gara, baina partiduari emozioa falta zaio. Gogoratu, finalean direla, Justo eta Garma ligaxkan hoberenak izan direlako, eta itxura guztien arabera, Gaubeka eta Ibar Garai izango dituzte datorren asteburuan. Aurkari, horretarako 45 iritsi behar, baina 45 hori dagoeneko gertu dute. Galan. Ibar Garai, hori ere barrura. Fiskar, hori ere eraman. Gaur ez dago pilota txarrik. Gaur ez dago pilota txarrik. Gaubeka eta Ibar Garairentzat, eta pilota denak dira gaiztoak berriz. Bai. Ziro okerra Fiskar eta Galanentzat. Bai, Galan, gaur gaizki ari da. Ziro. Berak ere onartuko du, bere buruarekin kritikoena bera da. Eta batzutan izan diogu guk, bueno, gaur ez duzu hain gaizki ere jokatu, edo partidu desentea, eta berak azotan esaten du, ni ez nago bat ere gustora nire buruarekin. Gaur ez da egongo gustora bere buruarekin. Ez. Seguro. Barruan da sakea. Erantzuna gainean. Gaubeka, Erne. Eman dio orain ere. Galanta. Galane, gerrebotea eraman. Erraza balitz bezala xe. Berrez ere aukerako du Estebanek. Oraingoan, Zabal aldera. Eta oraingoa zinegan. Etxita daude, eta bat etxita daude. Itxaropena ere galduta. Sufritzen nahi ditu. Bai, Sufritzen. Neuri ere horixe iruditzen zait. Batzuk gustora ari diren bezala, beste batzuk partiduarekin sufritzen ari direla. Lehen bukatu eta uste ja dutxa juteko gua, zekatekela gua. Bai, eta hau azteko. Bai. Baina harritzek gua deketzekiat, o zehose pasasako nik geho galetu berdi du. A ber, o gaixo etzekiat. Bai. Oso arraro itezaian mutilionek olako partidua jolaztia gaur. Bai, egia esan, Gaubeka eta Ibar Garai oso ondo jogatzen ari dira, baina... Baina nik uste diat bestian ezina gehiago dekela. Haue, noski partidu oso kompletu hendia, baina gehiago dek hauen ezinagatik.
hauek izugarrizko partidu honen direlako. Uste ja, Manu eta Luis behaien niveletik oso baju ibilitukela gaur. Berrogeita bi eta 23. Ibargarai. Sakea kanpora. Propio bota ote du. Ez Bai, dut ustez, ha? Bai? Ni uste ja, baetz, Ez zait niri gustatzen hori. Hanbesteko aldea dagoena markagailuan. Horrelako luzimenduak. Ez dakit ba. 24 eta 42. Gaubeka. Hormabikoa, baina gaizki jo du. Intentzioa ona zen, baina pilota gaizki jo du. Hor palartzarekin edo. Jo du. Uste ja Laurake bukatzeko goa handiak inabiltzela. Hogeita bost eta 42. Luzeegi. Galanen sakea. Bata luzeegi eta bestea laburregi. Dena okerre egiten ari da gaur Xixongo atzelaria. Ez zinizteko mogu badek. Berak izango du zalantzari gabe penarik handiena, baina guretzat ere penagarria izan da gaur Pizkarrek eta batipat Galanek erakutsi duten jokoa. Era bat mendean izan dira partidu guztian zehar. Bai, hasieran esate genin, favorito gorriak ematen isila pixka, baina nik uste nian hauek gerra da emango zirela. Atzera oso indartxu, honek ere badu tantu zaila, 44 eta 25. Eta beraz, azken urrena lortu dute, Ibargaraik eta Esteban Gaubekak. Ibargaraik eskatu, ez. Jo ere, ez da egite zote duen bigarren botean jo. Bikin eman ziot. 26 eta 44. Hortxe duzue. Emaitza. Sakea luzegi. Sakearekin ere ezinean. Era bat ezinean. Ezin sartu. Sakez 3 falta egin ditu. Guztira 11 pelota galdu, baina horretaz gain. Beste askotan oso okerri bili da gaur. Manu Galan. Tantu galdu ditu, 6 egin, baina egin dituen 6 horietatik 5 sakez izan dira. Bestea, txapa gainean moztutakoa. Pizkar. Gaubekak eskerrez. Hor da berriz ere, eskaitarra. Ibargarai Gaspira. Dartxu bai eman dio, baina pilota txapapera joan zaio. 28 eta 44 eta ze tantu txarrak izaten diren hauek. Bai, azkenengo hauek. Egindakoak ere ilusiorik ez du egiten eta gorriek badakite partidua aurrera aterako dutela. Ez dela ikaragarria litzateke. Hau izan daiteke azken pilotaka da, ez eraman Galanek, Ibargaraik ere derra du. Atzetik aurrera jotzeko, Hormabikoa bota. Eskerrez eraman, Pizkar, berak zabaldu ederki, horrengoan bai, horrengoan oso ondo. Luis Pizkar, 29 eta 44.
Oraintxe ordu bete hasi den partiduak itxuraz Laster izango du amaiera. Ikus dezagun, beraz, ze amaiera duen nahi baino emozio gutxiago eskaini digun partidu honek. Barruan sakea, justu hori ere, larria. Haubekak eraman, estartu egingo zaio Galani, hala ere ezkerrez atera du pilota. Ibargarai, mandio Naparrak. Haubeka, ez da ederra hori ere, eta amaitu da. 45, eta 29, eta nik uste Galan oso azarra dagoela bere buruarekin. Bai. Hala ere, aurkariak agurtu ditu eta zorion du, baina bere buruari asko eskatzen dion pilotaria da Manu Galan, eta gaur ezin izan du. Une batetik bestera eskainiko dizkizuegu partiduak eskaini dizkigun datuak, baina alba dut behintzat, saiatu behar dut Ibargarairi galdera pare bat egiten. Ea, Laster hemen dugun Naparra. Uste baina partidu kaskarragoa ikusi dugu, Mikel. Bai, egin uste, partidua ziren olako izango banik, baina bueno. Pelota gauza hau ez eskak. Irabazten duena gustora gelditzen alda horrelakoetan? Bai, dudik, final aurrekoa dek eta hemen gauza irabaztia dek. Nola, bestia gaixi jolaztu badik, ez hemen nola irabaztia dek gauza. Dudik da behintzat. Bueno, eta hemen dut, Xavier Ibargarai. Eta lehen da bizindola ez, zorionak, eman behar, zorionak Xavier. Eskerrik asko. Bueno, nik uste zeuek uste zen dutena baino errazago irabazi duzuela partidua. Bai ez, hasieran huts asko egin dute, batez da Manu ez. Eta klabea izan da Luiseri pelota kentzea. Zergatik bera aztema da errebotea botatzen hor, edo zen irabazten dio ez. Baina, bueno, hori izan da klabea eta irabazten dio. Manu, baldin bada pilotari bat normalean gauzak ondo egiten dituen eta oso erregularra dena, hori Manu Galan da. Zer gertatu ote zaio gaur, halako partidu kaskarra egiteko? Ez dakit, igual hasieran egin du mentajak gero igual bera etorri da, baina oso arraroa da ez, bera koloko partidu egitea. Normalean dena eramaten du eta ez du gutxik egiten ez. Eta ez dakit, gaur egun txarra ez dakit. Iretzat ere ez zuen gaur partidu erraza, nolabait Mikel Aier bere ordez aritua izelako, baina bai eu eta bai ire aurrelaria oso ondo aritu zarete. Bueno, bai, nervio pixka eta hasieran nervioso hasi nintzen, ez? Pentsatzen nuen nintzela hola jokatuko, baina, bueno, azkenean izerria botaz lasaitu gara eta partida aurrea, baina Mikelen partez zu esan zuen zela sartu naiz, pena da, ez? Lagun batengatik sartzea, baina, bueno, gure lan egin dugu eta finalean gaude. Eta final horretan, ze itxura, Anfusto eta Garma izango dira, kontu zubili beharko da. Bai, favorito beraia dira, ez? Justo oso joku puntu honean dago, Garma ere bai. Eta ez, nolako partidu bat atzea, ligian ostegunea irabazi genituen. Eta partidu bera egiten duen eta irabazten duen. Zuerte izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Partidu dotorea jokatu du Erratzuko pilotariak gaurkoan. Eta nik uste berak esan du hemen favorito aurkariak izango direla, baina ez dakit ba. Katedra, nolabait esategatik, apostu zalea eta iritzia ez ote den beraien aldekoa izango. Agindu bezala, partiduak eskaini dizkigun datuak Laster izango dituzue iruditan. Esan, Esteban Gaubekak 18 tanto egin dituela. Ormabikoz 5, dejadaz 1, ies eginagoa beste 1, atzean 8, Kerrorman 3, Erasoan 4, eta galdutako beste bat baduenez, egin 18, galdu 5, eta Tizkarrek egin 6, eta galdu 8, datuetan alde ikaragarria bi bizkaitarren artean, eta atzelariei dagokienean, eginak 7 Ibargaraik, egin 6 Galanek, eta galdutakoetan
berdin, amabina, baina jokoan Ibar Garai gaur asko hobeto aritu da aurkaria baino. Bueno, Mikel, amaierara iritsi gara. Bueno, lehen da bizi azkar errekuperatu adi eta gero iritzi bat finalari buruz. Bueno, nik uste jat favorito fusto emango nian, baina inungo arrokei gabe. Gaur ikusi diau Esteban da Xabi joku puntu oso nian zebezikela, osteguniane etzian balio partidu horrek, baina irabazi ziren partidu hori eta kontuz. Gero finalak ebakik egun nerbilua iala eta ez diala eta gora eta bera eta egun arraruak izate dituk eta berz nola zendeken partidua, baina bueno, nik uste ja final irikila eta bi pareja hon eta ikuskizun hon ikusteko aukera. Hala den eta partidua kalitateaz gain emozioa ere izaten duen gu, okerrik ez baldin bada. Datorren larun batean hemen izango gara, final horretan gertatzen dena zuen etxeetara eramateko. Eskerrik asko zuen jarri duzuen arretagatik eta esana agindutakoa bete egin behar da. Okerrik ez dela datorren larun batean Palarekin beste zita bat dugu, ordura arte.